Bueno, atxeden hau eta gero berriro martxari ekingo diogu eta oraingo gure hizlaria Juan Ignacio Artxuaga Uranga bera enpresa kudeaketa eta administraritzan lizentziatua da, baina hizkuntzalaritza ikasketak ere eginak ditu Parisen. Eta, bueno, bere gaur egungo kezka handienetako bat, ari hortatio, dator. Parece hor zara. Bere hizketa saio honen izenburua bakoitzari berea gizalegea, bai? Bueno, nire ustez aparteko lana egiten dakiena, gaina gauzak oso txukun argudiatzen dituen pertsona. Juan Ignacio gurekin. Eskerrik asko. Bueno, hasiko gea, pixka bat, hitza da, Irulegiko eskua, benetan ez da ezer ulertzen, hori izan da Gorrotxategik esan zuena bere garaian, eta pixka bat ni honetan sartzea eragin zuena, impresentablea iritsi zaidelako hori esatea, eta orain ikusiko dugu zergatik. Pixka bat kokatzeko, jakintzaren lubakiak, hau pixkat gustatzen zait honekin hastea. Zea badegun. Badegun hau ikusteko. Bideo bat da, hemen sartuta daukatena, baina ez dakit. Ez da ikusten. Hau da, elkarrizketa bat, ingeniari bat eta bertako baten artean, ikusten duzunez zubia erori eginda, eta ingeniariak esaten dio ez dagoela erorita. Eta hori esate dio zubia ez da erori, ni teknikoki ari natzaizu hizketan, eta zuk agian ez diazu inoiz ulertuko zuk kazetaria zarelako eta ni ingeniari. Pixka bat, badu paralelismorik gure mundu honetako eztabaidetan gertatzen denarekin, da orduan hau aprobetxatzen dut bi gauza azpimarratzeko, ezta? Bata da, ez duzula ingeniari izan behar, zubi bat erorita dagoela ikusteko, ez duzu ingeniari kompetentziak behar. Eta hori ingeniariak jakin behar luke. Eta horrekin batera, esan behar zaio, edon hori zubia erorita dagoela ikusteak ez zaitu gaitzen zuk zer horrek zubi bat egiteko. Bi alderdiak daude, orduan da, pixka bat eskabidea, izan gaitezen umil eta bakoitzak dagokigun lekuan egonda, esan dezakeguna esanez, eta ez dakigunaz, galdetuz hitz eginez baino hobe. Hemen hau da, lehen esaten izuen bezala, pixka bat ni saltsa honetan sartzea eragin zuena. Gorrotxategik zorioneko ustez ikusi ondoren, esan zuen hurrengo 3 lerrotan jatzezunak harrituta gatzezala eta ez dugu ezer ulertzen. Zergatik nago ni hain sututa honen kontra? Hau da, Irulegiko eskuan jartzen duena, oain egin dituzten aldaketak aintzat hartu gara, oain dela urtebete zutena. Hau da, Irulegiko testuan jartzezuela esan zutena Iberistek, eta Iberiarde signarioaz dakitena. Eta azpian, euskera historikoan, alegia orotarikora joan eta orotarikoan hitzak bilatuz osatu daiteken esaldia da hau. Esaldi bat, kontuz ez edozein esaldi, esan nahi borobila duen, esan nahi normala, ez zela Delfosko orakuloak egiten dituen esaldi arraro horiek ez, etxeko euskera, etxeko euskera. Ni goikoa eta bekoa ikusita esatea harrituta gaude, harrita zur gaude, ez da ezer ulertzen, benetan gehiagizko eritu zitzen. Gero, batek esan dezake, interpretazio horren alde nago, edo ez nago,
edo ez diot ikusten tankerarik edo trazarik, baina kontxo esate, ez dugu ezer ulertzean, ez da, klingoneraz idatzita balego bezala, benetan esagerazio bat iruditu bizet. Bueno, pentsatzen dut Urruzkeo, hemen zaudeten guztiak gutxi gora bera badakizuela, zer dan honek esan nahi duena, bueno, askar pasako dut, zatik beste kontu batzuk ere aipatu nahi ditut, ezta? Bueno, hau utziko pixka batean, ondo irakurtzeko. Gauza bat esan beharra dago, askotan, zehazte ez dana. Unibertsitateko filologoek asko dakite, ni benetan pentsatzen dut asko dakitela. Eta asko dakiten hortaz, dano bezala. Eta gero, hortik kanpo, beste kontu batzuk daude. Fonetika diakronikoa oso ondo jarriko dauzka bere arauak. Eta kasik esan liteke zientzia esaktoa dela. Asko da esate, igual esaktoa, igual eunetik eunez, baina zientzia nahiko esaktoa da. Esaten dizuna, letra honek halako bilakabidea izaten du, eta gero bihurtzen da beste hau, eta hemendikan bihurtzen da beste hau. Bai, deskribatzen dituen aldaketa horiez ari danean, eta bai aldaketa horien kronologia erlatiboaz ari denean. Alegia, letra hau beti da aurretik, eta gero hau da ondotik. Gauz horiek oso ondo deskribatuta dauzkat eta oso esaktoak dira eta honetan dabilen edonork aintzat hartu beharko lituzke. Ez die paleto batzuk hor ez, asko dakite eta ondo deskribatuta dauke eta esaten dutena fundamentuz esaten dute. Punto. Horreaino. Zer gertatzen da? Nun dago momentu honetan salagarri den ajea. Zientzia horrek, fonetika diakroniko ez dakiten guzti horrek, ez die biderik ematen, ez beak azkarrak ez dielako, baizik eta zientzia horrek berak biderik ematen ez duelako, kronologia absolutoak egiteko. Alegia, euneko zehaztasunez eta zientzia esakto moduan hartu behar da M baten aurretik B bat dagoela. Ja beti, adibide bat jartzeagatik. Baina ez daukagu ideik ere transizio hori orain dela 500 urte gertatzen den, orain dela 1000, orain dela 2, 3, 4 edo 5000. Ez dago disiplina horretan, fonetika diakronikoan, ez dago modurik, ez dago erlojurik. Esateko hau garai hontan gertatzen da edo beste garai hontan gertatzen. Ez dago erlojurik. Eta hor pasatzen ari dira. Zatik benetan igarotzen gara, esaktoa dan eta zientzia baten oinarria daukan zerbait esatetik, zure senaren araberako dan beste zerbait esatera. Eta bide hortan abisatu gabe. Zilegi da hori egitea, baina abisatu egin behar da. Onaino, hemen tomo idanak ditut, ni babesten, eta hemendik aurrea ni nerori naiz, nire senaz iruditzen zaitena esaten nabilena. Ez, dana zaku batean sartzen dute eta dana jainkoaren hitza bailitzen kontatzen dute eta hori ez dago ondo. Orduan, hemen irakurketa berria, zorioneken, kunekebe, aldatu dituzte. Esan behar da aldaketa horiek konbenientziazko aldaketak diela. Aurrekoak egin ezin badugu ondo interpretatu, aldatu egiten dugu. Hori zilegi da neurri batean, baina benetan aldaketa horrekin lortzen dana zea baldin bada. Nire kasuan nik goikoari usten diot, zatik goikoarekin dana oso ondo irakurtzen da euskeraz, eta ez daukat beste aldaketa hau egin beharrik. Dena den, honi buruz, ipuintxo bat kontatuko nuke, ezta? Hau zer bezala da. Eta oain sartzen naiz, importantea iruditzen zaiten mezu bat esplikatzera. Iruditzen zain, irulegikoa bezalako testu bat daukagunean, paradigma aldaketa bat planteatu behar dugula. Batzai gustatzen paradigma hitza oso. Gauzak beste modu batean egiteko aukera eta bidea zabaltzen digu. Alegia,
ejemplo bat jarriko dugu gauzak errez esplikatzeko. Pentsa dezagun okulistaren gana joan gehala, ez dugulako ondo ikusten, okulistak egin digu bere optometria, ez dakit nola esaten den, eta atera digu daukagula inbeste dioptria miopia, inbeste dioptria hipermetropia, gaina inbeste dioptria astigmatismoa, eta eta ize presbiziat, ez da pitxa bat egiten digu. Eta handik ateratzen geha, eta juten geha optika batea, betaurreko batzuk enkargatzea. Bueno, momentu hartan oso murgilduta gendenez basko-iberismoaren teoria zea eusnartzen, handik hilabetea gertatzen da ez gehala goatzen, ez ze montura enkargatu gendon, ez ze optikatara joan ginen, zatik ambulatorion ondoan bi diferente daude, eta eman ziguten txartela galdu intzaigu. Zer egiten dugu? Bueno, bi gauza indizakegu, berriz ere konsulta eskatu, kabezerakoakin, gero okulistan gana jouteko, eta gaine garantiei gabezatik berriz ere igual aztu ingo zaigu. Eta bestea da, bi optika daukagunez, optika batea joan, eta esan behi da, auta gertatzen zait, zenbat betaurreko dauzkazu enkargatuta, jendeak jaso zai, 20, bale, danak probatuko ditut. Danak probatuko ditut, eta haietako batek ondo ematen badu, hori da. Zatik, estadistikoki, ia ezinezkoa da, 20 betaurrekotan, bik eukitzea justu nik behar dituten dioptriak gauza guztietarako. Bueno, 20tik bate ezbaldin bada, orduan bakizu denda hori etzala. Bestea, zala. Bestea. Eta bitako batean arkituko duzu. Zure betaurreko hor baldin badaude, jazteiku zonien konturatuko zea, urrututik, bertatik, argila jarri, ez nahu itxutzen, primeran, hauek dira. Bueno, hori da, pixka bat, hemen proposatu behar dan paradigma. Gero bazpare telefono utzi dendariei, Zatik, bueno, kasualidadeak ere gertatzen dira, eta agian zureak ez ziren. Bazpare utzi, segur asko ez dezu ezartako behar. Paradigma berria zer esan nahi dut. Baldin badauzkagu 20 hitz, 10 hitz, gaur unibertsitateko filologoek ez bezalako azterketa mota egin dezakegu. Eta egiten hasi beharko gineteke. Alegia. Unibertsitateko jendeak zergatik ez dio kasu egin horrela tipo honetako interpretazio bati. Batipat berak jatorrizko formak eta forma eratorriak deitzen dutenagatik, ezta? Mandezagun, kebe. Nik hemen kebe esaten dut, ez da, kebe ez da forma originala. Esan nahi da, pentsatzen da, forma originala dela heue, eta gero heue horrek ematen dula hebe, eta gero hebe horrek ematen dula heben, eta gero gainea lokalismo bat dela erronkari aldean H horren ordez K bat jartzea. Eta orduan, hainbeste gauza pasadirenez balizko, jatorrizko forma horretatik, eta nik horreaino ez dut ezer esaten, ez dut diskutitzen, horrela dela esaten badute, horrela izango da, baina transizio hori guztia noiz gertatu den ez dago esaterik. Eta transizio hori duela 2000 urte ja burututa zegoela ez dakigu, ez baietz eta ez ezetz. Ez dago modurik hori jakiteko. Orduan, 10 hitz baldin badauzkagu, nik proposatzen dudan metodoa da optikarena. Alegia. Zer eskatu behar diogu antzeko hitz horietako bakoitzari? Batetik antzeko izatea, eta bi, ostikorik ez ematea fonetika diakronikoari. Alegia, danak izatea, etorgarri. Kitxo. Ez esperoko genukeen hitza garai hortarako. Ez etorgarri izatea eta ostikorik ez ematea fonetika diakronikoari nahikoa da. Multzo horretan sartzen dien hitz guztiak aintzat hartu ditzagun. Eta hitz horiekin ateratzen dena esaldi borobil bat baldin bada, hori da, betaurrekoa jantzi eta perfecto ikusten hastea bezala. Posible da zure betaurrekoak izatea. Naiz ez daukazun beste modurik jakiteko, txartela galdu dezulako. Baina oso ondo ikusten baldin badezu, bai urrutitik, bai gertutik, bai alde guztietatik, aintzat hartu beharko duzu, agian posible dela, hoik zure betaurrekoak izatea.
beti zalantza zea bat utzita, beti zalantza zientzian, zalantza beti bere lekutxo izan beharko. Baina, bueno, aintzat hartzeko modukoa. Hori da azkenien, nik uste nire gaurko hitzaldian aldarrikapenik importantena. Sistema hori aldatu beharra. Ez tematu, eta hori normala da, zatik oain arte olako gutxi izan dira, eta ohituta zaudenean hitz bakarraren inguruan behin eta berriz, errota jira eta zeigu, ezura, besteik ezin dezu, baina hori danak dauzkazunean probabilitateak sartzen dira, estatistika sartzen da. Eta zuk hartu edozein inskripzioa, eta ia ateratze zaizun. Kompatible dien hitzekin, fonetika diakronikoarekin bateragarri dien hitzak hartuta, ia ateratze zaizun esaldi koherente bat, 10 hitz jarrita. Probazazu, aber zenbat inskripzioekin ateratzen zaizun. Oso gutxikin. Oso gutxikin. Orduan, probabilitatea oso txikia da nien, aintzat hartu beharreko da. Bueno, hemen ez dakit zenbatean merezi duen sartzea ja gehienek edo denek badakizkizuen gauzekin. Hemen daude Q alake, hemen pixkat ankiriatuta, ikusten duzu, oain egin dituzten aldaketak eta, hori... Zer dago? Zer dago, ez duzu? Q alake, hori da, hau da, zalantzan dagoena, eta kontua da, hau zer da. Hau, hori dire forma diferenteako idazteko, edo hau. Osea, nola baite, zer da oso bran? Zer da, hau? Edo hau da oso bran. Zalantzazkoa da, Bueno, nik esatet, horretik esatet, zilegi dela esatea, bueno, igual ez da Q, igual da K. Hau, betarreko aprobatzea bezala da. Ondo ematen duna, arekin gehatu. Eta beste hau da, D ala Q denekebe, ala Q nekebe. Hori da, berdin, ikusten duzue, zein dan, goikoakin gehatu, ala bekoakin gehatu. Biletan zalantzazkoa da. Bueno, esan behar da, hau eskuaren dibujoa zehatzen duena, simulatzen duena da. Osea, testua izango litzateke honek osatzen duena. Eta, gehiago ematen du hori dela goikoa baina, zatik ez da puntu bakarra. Bueno, ja banan sartuta, ekun, egila da, hemen ere zirriborroaren marrak eta gero puntuak ez datozela bat, hori egila da. Eta gero berriz esangoet, betaurrekoena. Hobeto, zalantza da honean eta zalantza hori argitzeko modurik ez dagoenean, beste modurik ez dagoelako. Nik logikarekin bakarrik eta hori arpegiratzen diet, unibertsitatetik eta guain halako aldaketak egiten da dabiltzanei. Logika aldetikan, zuk objektu preziatu bat, diru asko kostatu zaizuna. Eta editagarria dana, hori da importantena, eta inoiz esatez dana. Hau ez da marmolezko bloke bat, zuk letra bat gaizki egiten dezu eta zein behar dezu. Beste bloke bat ekarri, ez, hau da, kobrezko xafla bat, egiten dituzu, arrakala batzuk, fin-finak, arramaska batzuk, ile ikus ez dianak, eta gaizkiten baldin badezu, hartzezun bailu batekin, eta tipesa pasatu uzten dezu. Orduan, gauza garesti bat, asko kostatu dana, eta zure etxean zintzilik daukazuna, ez esatea, testu horrek ez esatea, zuk esatea nahi duzuna, nahi oso harrigarri egin zait. Ez zain normala iruditzen, batez ere horregatik. Mailu eta ingudeekin, berriz tipesa pasatu eta ondo jarri dezakezunean. Hori da, nik hor daukaten zea bakarra. Oain, beti, dana da zalantzazkoa, dana da, nik inpresio bat daukat zuk beste bat, azkenien balio duna netzako da, betaurrekona. Ondo ulertzen den testu bat ateatze zaizunean, hori izango zen, noski. Txe dauzezue, goran puntuak, marrak kasik ez dira ikusten, marrak benetan lupapien begiratu behar dira. Orduan esatea ez tipuak nahizun esatea marratan jartzen duna ikuste ez dana. Nik nahi etxean enuke olako jarriko, ez dakit, zuek.
Teori xelebrenak. Hemen R eta R-en agendun, zorioneku ez dela zori baizik eta zorhi, eta zorhi ez dela zoria, suertea baizik eta heldutasuna, frutuen heldutasuna. Bueno, horretan lakarrak bat egin du teori horrekin. Beraz, badugu, pedigri pixka bat badugu. Vale. Hortxe, euskazue pixkat horren justifikazioak, dana orotarikoan dago. Dana orotarikoan dago. Hoi, oskorrik kantatzen du, hartoak dira zoritu. Sagarrondoak gorritu, bai? Zoritu. Dena den, zori, atlas linguistikoan oso zea politia du, zertik zoli azaltzen da Bizkaian herri batean, edo bitan, bai, gero azaltzen da Onjarribin, Onjarribin nik Nafarroko gerrakin lotuko nuke, eta etorri ziren basen nafartar guztiekin, zertik beste inun, Ondarribi beste islote bada, eta gero ja, erabat ekialdeko euskera da. Histori kuriosoa da. Bueno, pedigriaren aipamena. Kebe. Kebe behin eta berriz azaltzen da. Beste medailioi batean ere kebe azaltzen da. Eta gero ikusiko dugunez, bueno, komentatzeko ere ez aipatzea kebe, nahi oso harrigarria egiten zait. Kebe da hemen, erronkarienaz. Edo gebe, zatik bi irakurketak ematen ditu, bakizue oklusiba biletarako balioula, ka edo ga, kebe da erronkarieraz eta gebe da zaraitzueraz, beraz, batentzako ezpada, bestentzako balio digu. Eta errepikatuta dago, zatik kebe, hemen daukagu kebe gur, kebe, ematen duena, turs gibeldine bizkan, hoi da, medailioi txiki bat azaldu zen, hoi da laro, bakizue, Irulegin lehenago medailioi txiki bat azaldu zala testu batekin, hori, ez dakit noizbait ikusita daukazuen, edo ez zuen horren berri, bai, baina ez zaion batek asorik egin eta nola zan, zeak bere etxea eman da zeukala edo, nola zan kontua. Baina argitaratuta zeuken, Esperian dago argitaratuta. Esperian argitaratuta zeuken. Kebe hori, gurke, nok hori esperian hola jarrita da. Espezialistek esperian, datu basean, horrela transkribatu dute. baina horren interpretazioa nok ematen du. Horren, kebe gur, turs gibeldine bizkan hori da esperian azaltzen dena. Iberistek esan dute hori jartzen dula. Eta, bueno, hori euskera da. Hori euskera ze... Hori euskera da. Bizka daukazue hiztegian. Oso hitz arraroa da, Nafarroan oso toki gutxitan esaten dena, eta esan nahi du anelo. Anelo. Gaur esango genduke, hemen ematen du, aipatzen nahi dela nola bizi dien Irulegin, ezta? Gur, bueno, agur kenduta, euskeraz gur bukaera daukan hitz bakarra da, egur, ez dago besterik. Eta turs da arresiei, iruntxur, intxur, Castro de Intxur, albiztu benda ona, iruntxur da, bere izen zara. Alegia, hiri arresitu da, nola baita, ezta? Eta hemen ematen du esateula, kebe gur, kebe, pentsatzen dela, bigarren hori, turs, alegia, hemen badugu egurrik, hemen badugu arresirik, gibeldine bizkan, kanpuan da ona inbiritan. Olako bat izan liteke. Bueno, hemen S-akari erauguan, da beste zati bat, S horretan negazioaren forma tekoa ikusi izan dute, baina S negazio forma tekoa dela esan da gero, esaten dute, baino gainerako guztiak ez dugu ezer ulertzen. Bueno, hemen, hau euskera balitz, eta aurreneko hitza ez baldin bada, eta bigarrenak holako ekari iraugon, i bukaera hori izan leike datibo bat edo izan leike aditz bat. Euskeraz ez dago beste aukerarik. Orduan, izan leike esaldi bat tipokoa ez amari erantzun, esate bateako, orduan akar izango litzateke izen bat,
eraugon zea baten aditz baten itxura du, ez amari erantzun bezala, ez akari eraugon, edo izan liteke akari baita ere aditz bat izan liteke, bukaera horrekin, orduan izan liteke aditz bat bestearen antonimoa izatea, bestearen kontrakoa. Ez etorri, zoaz. Ez etzan, ez jeiki, etzan. Tipo horretakoa. Aditz bat bestearen kontrakoa, negazioekin aurretik, ezta? Bueno, pues kasualidadez, akari ez daukagu aditzik, baina akartu bai, eta tu latinetik handatorrena lehenago norbaitek esan du. Beraz, akartu gaur esaten dana, pues latina aurretik nola baita izango zen. Eta gaur hendik badaukagu, atzarri eta atzartu, bestelako, edo itzuri eta itzurtu badauzkagu aditz hainbatitz, ni beti horretarikotik gain naiz, ez naiz ezer asmatzen nahi. Bi bukaerak konserbatu dituztenak, zarra eta berria. Orduan, gaur akartu da asarretu ekialdean. Eta akartu latina baino lehen akari izatea, bueno, posiblean sartzen da. Eta ez asarretu, izango litzateke, ez akartu. Eta eraugon zer da? Kasualidadez, divertitu. Bera zenbat aukera dauden, Hola, hiru hitz hartu eta aditz bat bestearen kontrakoa izatea, bingo horrere. Ez akartu eraugon. Ez akartu eraugon da, ez asarretu divertitu. Hori da, ez dakit. Baina? Baina ez balitz, Ez balitz, euskera ez balitz. beste optikara. Optika hori ez bada, beste den da. Akartu asarretu, eragon divertitu. Hori dago, eragon, Siluen Kuadroren eta iztegina. Jostatu ez esaten den. Jostatu. Eragoitea. S'amuser. Amuser. Orduan, eta hori dana nun. Hori dana nun. Zorioneko denek hemen. Zorioneko denak hemen. Zorionekun, barkatu. Ekun da ukan aditza. Zorion ukan. Izan beza, heldutasuna denak hemen dagoenak. Hemen dagoenak izan beza heldutasuna. Horrekin ondo lotze zaio, ez asartu, divertitu. Heldu bezala portatu, ez asartu, divertitu. Eta hori nun, ekirateren otxirtan, edo ekiratere otxirtan, zatik irakurketatik, ekiratere izango litzateke hor. Enea, ekunena baldin bada. Bueno, ekirateren otxirtan, ekirate izen propio bat ematen du izan litekela. Jose Antonioren festetan. Ez asarretu, ondo pasa. Vale. Ekirate, ez daukagu, ez dago toponimo hori, baina ekiraso bai. Eta Irulegitik oso gertu. Eta ekiraso baldin badago, balizko ekirate bat egon litekela, bueno, ez da izugarri behartu behar argumentoa, ez da, horretarako. Eta otxir, gehatzen zaigu. Otxir, zer da otxir? Otxir ez da ezer, ez da azaltzen hiztegian. Baina horritx bai. Otxirren metatesia izan daitekena. Eta zer da horritx? Horritx da panketea. Oine, berriz ondo ematen du, ez da? Heldutasun ez portatu, ez asarretu, zehatu, nun ekirateren banketetan. Baina hoendiken, pauso bat aurreago jungo geha. Zatik horritx, hoien arten hiztegian azaltzen da, horritxetan du erroak ona gastatzen da zuhurrak bere goitiatzen. Banketetan du eroak bere dirua xautzen eta zuhurrak aurrezten. Hoien art Siberuan, bale. Hemen ez daukagu hitz horren berri, horixiek eta erabiltzen du gero, baina modu kultuan edo esan dezagun. Herri hizkera hangoa da. Eta zer gertatzen da, horritx hori erronkarin urritx
bihurtzen dela, aldaketa normala da ere, u hori, urrits bihurtzen da. Eta urriskideak hitza sortzen da hortikan, urriskideak. Eta zer dira urriskideak? Urriskideak dira, erronkariko aspaldiko, ez dakiten noizko edo noiztik datorren ohitura baten arabera, urtean behin, haserre dauden auzokideei bazkari bat prestatze zaie, elkarrekin bazkal dezaten eta handik aiskiratuta, urriskidetuta atera daitezken. Da handik aurrea, bazkari hori egin ondoren, ja handik aurrea dira urriskideak. Hori kontatzen dira mendiratxak azkueri. Beraz, ja, gehiago borobiltzeko, ja, haserre daudenen arteko bazkaria dihoazenei eskatzen zaie, heldutasunez portatzeko, ez haserretzeko eta ondo pasatzeko. Beraz, ezin liteke esanahiaren aldetik borobiltasun eta osotasun handigoa eskatzen. Gero, zer gertatzen da? Bai, hasieratik bukaeraino, ez dago ezer faltan, ez dago ezer sobran. Hitz bakoitzak dauka bere lekua eta esanahia ikusten duzuen bezala da normala. Urriskide, agape de reconciliación. Esaten dizuedan bezala, dana zehan daute. Ez daki nundikan datorren hitza. Oboroek egiten tei bakiak xuntagune kontan. Non zaude, hori? Non? Erronkarin. Ez Espainian, zein puntuan zaude? Urriskide. Bale. Bueno, koherentzia aldetikan baitare, esan nahi dut, forma aldetikan. Danak dira hitz zarrak. Zori azaltzen daia Leizarragan fetxa hortan. Ikun forman, baina aldaketa hori burututa dago, 1616an etxarten gutunetan. Etxarta, bakizuen Siberuko enbajadore bat, erronkariko alkate batekin, Frantziko erregeak bidalita eta proposatzen diona beren negoziazioak euskeraz egitea, biek euskaldunak diren ezkero. Kebe horren B hori oso zaharra da. Bakigu M aurretik B datorrela, eta hemen daukagu, azaltzen da Azkoitin 1515ean, eta azaltzen da Lazarragan, eta arkaismo bat da. Horritx, esan bezala, hoien artean daukagu. Akartu, Axularrek ematen du hemen, ahakartutik, ahotik, aho gaiztoa, bezala izango litzateke, H-a noiz desagertzen den, hori da beste kontu bat, fetxa jarri ezin dioguna. Eta eragon, esan bezala, fetxa honetan Puabroren hiztegian ageria. Beraz, danak dute pedigria, nola hoik esateko. Gorrotxategiren zorioneko, baina pedigri gehiago. Nogo hitzak dira? Bueno, zori, ekun, kebe, horritx, akartu eta eragon, zori horren, islote bat kenduta, danak dira ekialdeko hitzak. Hartu Nafarroa bereko ekialdea, Siberua eta Erronkari Zaraitzu, eta danak hor daude. Bazen, hemen ikusten duzue. Soldu, bazen du hemen, soldu, ez du batzen sok. Soli, eta hemen daudezu islotea, lehen esaten dizuena, eta gero hemen erabat ekialdeko hitza. Bueno, probabilitateak. Nik esaldi osoarena eta koherentzia eta hori dena estatistikoki neurtzeko oraindikan ez dakit. Baina 10 hitzetatik 6 eta 6ak ekialdekoak izateko probabilitatea, hau da, kaja batien baldin baduzkagu bolak, bai? Eta ateratzen ditugu 6 bola, eta 6ak ateratzen zaizkigu berde. Bueno, euskera batu bat baldin bazeon danetan danontzako berdina, eta ateratzen baldin badia 6 hitz bakarrikan ekialdekoak dienak, hori da loteria bezala. Hori gertatzeko aukera da bat 4.100 aukeren artien. Hortik aurrea, norbaitek nahi badu esan ez garai hartan euskera batua eta danean iguala zala, aurrea.
Hemen danak libre geha, baina hori izateko aukera, hoi da. Eta hori matematikoki kalkulatu daik. Bueno, ja, azkeneko gauza bat. Hoi da, Arantzadik esaten dunez, zegoen posizioa. Askotan esaten da, eskuak ze esatezun. Zan mezu bat, zoriona opatzeko, edo zan mezu bat, jainko bati ez dakize eskatzeko. Ez. Zan, etxeko arauak. Hor daukezu ez da, Hemen, sukalde honetan, zikintzen dezuna, garbitu, ateratzen dezuna, jaso, hori interneten ikusiko dituzue, holako etxeko arauak toki askotan daude, hori da. Zergatik batetikan testuak erakusten du, etxeko arauak dira, hau da, etxeko hontako legea, hemen ez asarretu, ez bronka montatu, hemen txintxo zehatu, ondo pasa, eta bat. Bi, brontzean jartze ziren jende hau da, Iberieraz dago, baina ja, Erroman tartuta dago, Erromako gerran erdian daude. Hau zen, Erromako itxura, brontzea erabiltzen zen legeak iragartzeko plazan eta zean, kasu honetan, etxeko atarian. Hau da, etxe hontako legea. Eta hori, hau da, garai berekoa, berdin, ez dakigu ze esaten duen, zatik Zeltiberoz idatzita da, Monkaio ingurukoa da, baina bere zuloakin, bere brontzeko txapa eta erromatarren eran baita ere, publikum jartzen du 3 aldiz, hori da ezagutzen dantzea bakarra. Eta, bueno, ikusten da, tipo hortako mezua dela, arauak, arauak esateko. Bai, eta berriz ikusi nahi baldin badezue, honekin bukatzeko. Eta ez dut uste honen atzetikan, bai, bueno. Iberiartuak eta zeltapetuak 5 minutu, hau komentatzeko? Lau. Bai. Hau da, hemen egon daiteke hipotesi bat esplikatzeko. Kromletxen arrespilen banaketa, 2 Euskalduntze berantiarra, eta 3 balizko euskera batu goi erdiarokoa. 3ak esplikatzeko edo beste modu baten esplikatzeko balio dezake. Iberiarrak ziren, eman dezagun gaurkoekin konparatzen, Finlandiarrak bezala. Alegia, herri bat autoktonoa, baino bere hizkuntza eta bere ohitura galdu gabe, Indo-Europar ingurura egokitzea lortu zuena. Finlandiarrak estatu Indo-Europar bat da, esan nahi dut bere parlamentua, bere zea, bere agintea, bere indar armatuak, bere... Bai, erabat estandarraren barruan dago. Baina Finlandiarrek itzai inoiz okurritu inor inbaditzea jute esate baterako. Orduan, Iberiarrak ziren bertakuak, ADN-ek eta azterketak eta baieztatu dute, bertakuak ziren, baina halako ikutxu harin bat aukizuten Indo-Europarrekin, eta lortu zuten bere izaera eta bere hizkuntza galdu gabe egokitzea. Bale? Eta Euskaldunak daukate Iberiarrak bizilagun izateko suerte ikaragarria. Eta orduan egiten dute berdin. Eta badaude Euskaldun batzuk, Iberiarren bizilagun direnak, prozesu berbera egiten dutenak. Eta aktualizatu egiten dira, munduaren arabera bihurtzen dira, baina beren hizkuntza galdu gabe. Eta, dituzte bere elite militarrak eta bereziak eta sortzen dituzte. Hori da, jendea. Zeltak zer egiten dute? Zeltak Indo-Europarrak dira. Indo-Europarrek zer egiten dute? Leku batean juten dienean, aurrena konkistatu, baina gero akulturazio prozesua hasten da eliteen baiketarekin. Bueno, hau internet ez dagoenez, hau zen Albako dukesa saninazio himnoa kantatzen euskeraz, baina ja aurratu egiten dizuet. Hau da eliten hau Martínez de Irujo, hau euskaldun odolekoa da. Eta beste bat bazen Esperanza Agirre Jose Miguelen batela kantatzen. Bueno, hoi die elite baituak. Bertako eliteak, ja, bertako ez daudenak. Orduan, zeltak, eman dezagun 1000 urtez gutxi gora bera, agian zehauze gutxiago, bosteun da 1000 urte bitarten, arrakala bat sortzen da Euskaldunen artean. Batzuk daude Iberiarren eraginpean, eraginpe sanoan eta onuragarriarenpean, eta besteak daude zeltapetuta. Eta bere eliteak bahituta, eta beraz, herri xea bakarrik gehatzen da Euskaldun. Alde batean, eta gizarte osoa bere haundikiekin Euskaldun bestean.
Hortikan abiatzen baldin bagea, daukagu, Euskaldaintze Berantiarreneko, hoi die, badakizue, muga bat nola dagoen Arrespilekin. Arrespileak, ja, horia, Aralartik ezkerreta, ez daude. Mugak dauzkagu, hori da oso interesgarria, txamponen zirkulazioa, Iberiar eta Akitaniar txamponen zirkulazioa, Eneko Iriar, iparraldeko arkeologo batek egin du, oso interesgarria, hemen ere berdin, nun zirkulatzen dute? Mentxe daukagu muga hori, eta hoike baskoien txamponak. Bueno, hemen ere berdin, beste ikusten duzuen, erresago iristen dira gauzak Soriara, Bermeora baino, barkatu Bermeota. Hemen ere beste txamponak ikusten dituzue, zirkulazioa nola da, eta hemen hau azaltzen da leku bakarra, hau da, zelta baten, pultsera zelta baten kasua. Hau da, Basagain, Tolosa ondoko, Anoetako kastroan azaldutakoa. Orduan, panorama baldin bada, Euskal Herri oso bere haundikiak barne jantzia, bai? Idazten duna, oain ikusten duguna Iberiarrekin, idazten dakiena, jende jantzia zea. Hor, euskerak dauka garapen bat. Bestean baldin badauzkagu eliteak bahituta eta herri xea bakarrik gehatzen dana, euskera gehatzen da, beste garapen apalago baten zean. Hori baldin bada abia puntua, Euskalduntze Berantiarrak arrazoi eduki dezake neurri batean, zatik eliteak desertatu egin dute euskera mendebaldean. Baina horrek ez du esan nahi, momentu batean, Nafarroko erresumakin eta euskera eta beste euskera ereduak eta euskera jasoagoa eta zabaltzen danean aurretik ezer etzegoenik. Hori da bat. Eta euskera batu aspaldiko horrekin ere berdin. Hori ikusita Eliza nun hasten den Baionan eta Eliza da euskera jasoa zabaltzeko interesa dauken bakarra, zain Nafarroko erregeak zoritxarrez ez zuten euskera ofizial egin. Imagina daitekeena, nik imaginatzen dudana, euskera jaso hori, tradizio idatzi batekin eta ja hornituta dagoen euskera jaso hori Elizaren eta predikuaren bidez mendebaldera zabaltzen dela Nafarroko erresumak indarrean segitzen duen arte. Gero ja, berriz ere, hasten dira diozesisak kala horra eta beste moduan zehatzen, eta 15. mendetiko, 16. mendetiko honea berriz ere dialektalizazio handiagoa daukagu. Eta horrekin bukatuko dut, ja denbora asko hartu dutelako, baina hau uste hipotesi interesantea dela, eta gauza asko esplikatzen ditugu ez. Koherentzi bat jartzen duela gauza askoren artean, gero beti bezala. Betaurrekoak ondo ematen, gero hori zuriak dian guztien, gero norbeak ikusi behar. Orain, Antonio azalduko du eta